Zer da emakume bat? Zer da gizon bat? Zerk definitzen ditu feminitatea eta maskulinitatea? Biologiari edo arau kulturalei erreparatu behar diegu? Sexua eta generoa gauza bera dira? Garaikidea dugun Judith Butler, filosofo estatubatuarrak, urteak daramatza generoari buruz ikertzen eta ari buruzko galderak zein erantzunak birpentsatzen. Izan ere, ez du uste erantzun finko eta borobil batekin azal daitezkeenik. 1946. urtean jaio zen Butler Clevelandean. Bere familia zineman antzoki baten jabe zen bertan, eta arbaso juduak zituen. Etika juduko eskolak izan ziren bere lehenengo kontaktua filosofiarekin. Eskolako errabinoak zigor gisa ezarri zizkion ikasgelan gehiegi hitz egiteagatik. Baina bestelako efektua izan zuten harengan. Filosofia ikasketak egin zituen eta irakasle izan da Ameriketako Estatu Batuetako zenbait unibertsitatetan. Aldi berean, hainbat gizarte mugimendutako kide izan da Butler, eta parte hartu du genero eta seksualitate aniztasunaren aldeko manifestazio, bilera eta ekintza ugaritan. Obra esanguratsuenak, 1980ko hamarkadaren hasieran plazaratu zituen. Besteak beste, Gender Trouble eta Bodies That Matter. Gaur egun ere bada filosofo garaikide esanguratsua. Feminismoaren eta LGTBIQ+ eskubideen aldeko defentsa publikoa egiten jarraitu du. Nola bizitzan ala plano teorikoan. 2008. Urtean, pertsona ez binario gisa erregistratu zuen bere burua. Balderren pentsamenduak ideia nagusi hauek ditu oinarri. 1. Esentzialismo sexualari kritika. Gender Trouble saiakeran, generoaren ideiari buruzko gogoeta sakona egin zuen Balderrek. Bertan, zalantzan jarri zuen aurreko hamarkadetan egindako genero eta sexu kontzeptuen arteko banaketa, naiz eta ordura arte, feminista askok ikuspegi horrekin batekin. Banaketa horren arabera, sexua berezkoa dugu gizakiok, biologikoa eta aldaezina da. Generoa berriz, sexuan oinarritzen bada ere, eraikuntza sozial eta kulturala da. Dikotomia horrekin kritikoa da Butler ordea. Era horretan, sexua kulturaren eta diskurtsuaren aurretik existitzen den kontzeptu neutrotzat aurkeztu nahi dela salatzen du Butlerrek. Eta ez dator bat horrekin. Dioenez, genero arauen bidez egokitzen baitzaio sexua gorputz morfologia jakin bati. Haren ustez, esentzialismo biologikotik datorren generoaren ideiak mugak eta zapalkuntzak inposatzen dizkigu. Horregatik dio, generoa ez dela sexuaren gainean eraiki, bere ustez kontrakoa izan da bilakaera. Generoaren eraikuntza kulturalak dakartza muga hoiek guztiak legitimatzeko, esan izan da sexua naturala dela. Ikuspegi hau da besteak beste queer teoriaren oinarrietako bat. 2. Generoaren performatibitatea. Baina nola izan da posible eraikuntza kultural bat berezko ezaugarri gisa ulertzea? John Austin hizkuntzaren filosofoak landutako performatibitatearen ideia darabil Butlerrek hori azaltzeko. Gurasoen eraginez ulertu zuen genero rolak eraikiak direla. Gurasoak Hollywoodek erakusten zizkien genero rolak imitatzen saiatzen zirela antzeman zuen Butlerrek. Nolabait, antzesten ari zirela performatzen. Aurkikuntza horrek lotura du Butlerren aldarrikapenarekin. Generoa performatiboa da, ekintza bat. Batetik, imitazioz eraikitzen duguna, eta bestetik, inposatzen zaiguna arau kultural gisa, baita hizkuntzaren bidez ere. Butlerrek dioenez, generoak sortzen du ustez deskribatzen duen hori. Bi genero eta sexu, femeninoa eta maskulinoa kontrajarrita. Ez hori bakarrik, desira heterosexuala ere preskribatzen du. Generoa horren bestez, ondorio edo efektu bat da beti. Ez dago genero jakin bat duen sortzetiko identitaterik. Errepikapenaren bidez, denborak aurrera egin ala, kulturan finkatzen dira arauak, ekintza diskurtsibo batek sortutakoa dena naturaltzat hartu arte. Baina errepikapenaren beharrak badakar ondorio bat, ez dela inoiz amaitua izatera iristen. Eta horrek esan nahi du genero arauak errepikatzeari utz diezaiokegula. Generoa eta sexuaren arteko derrigorrezko koherentzia iraul dezakegula. Eta generoak biderkatu ditzakegula. Ezegonkortasun horrek agerian uzten du genero arauei kontra egiteko aukera dagoela. Eta Butlerren aburuz baita aurre egiteko beharra ere. 3. Emakume identitatea eta feminismoaren subjektua.
Butleren aburuz, sexu-genero dikotomiaren gainean eraikitako genero antolakuntza binarioak zapalkuntza bermatzen du. Generoa esentzia biologiko alda ezinetatik etorriko balitz, emakumeen zapalkuntza alda ezina izango litzateke, baina ez da hala. Horregatik jarri zuen Butlerrek zalantzan, ordura arte feminismoak erabilitako emakume kategoria unibertsal, esentzial eta homogeneoa. Hegemonia maskulinoa eta botere heterosexista iraunarazten dituelako, eta modu berean zapalkuntza eta bazterketa propioak eragiten dituelako. Boterea da, Butlerren ustez, inposaketen bitartez subjektua eratu eta definitzen duena. Hortaz, feminismoak aldarrikatzen duen askapenerako ezinbestekoa da, egitura hoien menpean sortutako identitate kategoriak zalantzan jartzea. Esentzietan edo identitatean baino, koalizioetan edo aliantzetan oinarritutako borrokaren alde egiten du. Lau, zaurgarritasuna. Sakon aztertu ditu Butlerrek zaurgarritasuna eta arekin harreman estua duten interdependentzia eta mingarritasun kontzeptuak. Gizakia, gorputza, bizitza, oro har, zaurgarria da, prekarioa, besteen beharra dugulako. Beste gizakiena, beste animaliena edo inguruarena. Zaurgarria gara harremanetan garelako, eta garena, hein handi batean, gugandik at dagoelako, bestearengan. Prekarietate hori gizaki guztion baldintza da, baina munduan zehar oso modu ezberdinean dago banaturik. Giza ekintzek sortutako klase, arraza, genero edota sexualitatea oinarri hartzen duten bazterketa ardatzen arabera. Eta nola egindakioke aurre egoera horri? Butlerrek harremanak eraikitzeko beste erabat proposatzen du, erantzukizunaren etikan oinarrituta. Dioenez, etengabe jarri behar dugu zalantzan mundu soziala, besteenganako erantzukizuna gero eta zabalagoa izan dadin. Zeharo politikoa da Butlerren etika, eta proposatzen duen konpromisoa bizitza praktikora eraman du. Sakon aipatutakoei loturik, garaikideak ditugun beste hainbat gairi buruz eman du iritzia. Besteak beste, individualismoaren, neoliberalismoaren edota Israelgo estatuaren politika sionistaren aurka jo du. Beti ere berdintasuna eta guztiontzat bizigarria izango den bizimodua aldarrikatuz. Horregatik da pentsalari ezinbestekoa orain eta hemen ditugun eztabaidetan arakatzeko.